Hau da, 25. urte hurrena, 25 edizio, idazki edo narrazio labur lehiaketa da, lehiaketa librea gaiari dagokionez eta 1000 hitzekoa gehienez. 16 urtetik aurrerako pertsonek parte har dezakete, bai meatzaldekoek, bai ikaslek, baita Euskal Herriko edozein txokotakoek ere. Eta horixe da, lehiaketaren oinarria. Eta sariak, zeintzuk dira? Bueno, hainbat sari dauzkagu. Egia esan, elez, narrazio lehiaketak baditu hainbat atal, hainbat sailkapen, sari nagusia eta lehiaketa librea dena, horrek 350 euroko saria du, gehi argi saiola garaikur berezia. Da horretaz gain, mehatzaldeko saria ere badugu, lehenengo saria edo mehatzaldeko lehenengo edo idazle hoberenarentzat edo lan hoberenarentzat 200 euroko saria, bigarrenarentzat 125koa. Da horietaz gain, baditugu ikasleen artekoak. Hau da, ikaslearen euskara mailaren araberako sailkapenak. A mailako saria dugu, B batekoa, B bikoa eta C batekoa. Eta horietan ere, sariak egoten dira. Aurten gainera, edizio berezia denez, eta urteetan aurrera goazenez, pentsatu dugu sari berezi bat antolatzea, eta hori ahozko narrazio saria izango da, ikasleen artekoa, eta podcast itxurako narrazioak izango dira. Hori da berrikuntza, aurtengo berrikuntza. Bai, ia 8ko txikia lehiaketa egin genuen, beti azken urteetan egin izan ditugu horrelako sari bereziak, eta urtengoa ahozko narrazioarekin lotutakoa. Jon, eta orain arte, 25 urte hauetan, zenbat ipuin idazkin aurkeztu omen dira? Hori kalkulatzea zaila da, egin genezake, baina 1000tik gora seguru. Beraz, mehatzaldean oso zabalduta dago lehiaketa? Oso ezaguna da? Esango nuke ezaguna dela, eta urtek aurrera egin ahala, gero eta ezagunagoa. Duela 25 urte, hasi zenean, gauza guztiak bezala, esen oso ezaguna, baina pixkanaka ari gara publizitatzen eta zabaltzen, ez bakarrik mehatzaldean, Euskal Herri osoan baizik, eta horrek eman digu nola baiteko, ez dakit, garrantzia edo ezagutzen diagoa. Gainera, aurten edizio berezia izan da, lehiaketa bakarrik ez, beste ekintza batzuk ere antolatu ditugu, orain maiatzean 13an eta 14an Maren abeslariarekin solasaldi musikatua izango dugu, benetan Zabiz irrati programako kasetariekin ere saiotxo bat izango dugu, batez ere institutuko ikaslei begira, eta martxoan izan zen, martxoan Sarrionandiarekin, Joseba Sarrionandiarekin, saiotxoa izan genuen, irakursale klubarekin batera, berbalagunek antolatzen duena, eta, ari gara gauzatxoak egiten, gero eta ezagunago egiteko. Beraz, helburua zabala da, ez da bakarrik idazmenak edo bultzatzea, zabalagoa da? Bai, narrazioa bere horretan, idatzizkoa, noski, eta hori izan zen hasieran helburu nagusia, baina, esan moduan, urteek aurrera egin ahala, eta komunikatzeko bideak aldatu diren heinean, guk ere helburuak zabaldu ditugu, ezta? Baina azken batean hori da, mehatzaldean, Euskal Herrian ere bai, baina batez ere mehatzaldean, idazteko, sortzeko grina hori bultzatzea, eta euskaraz. Eta mehatzaldetik kanpo, nondik datoz idazkin horiek? Online bidal daitezkeenez edozein tokitatik. Iaz urrutira joan gabe, irabazlea Giputza izan zen. Okerez banago, Gipuzkoarra barkatu. Okerez banago Oreretakoa, baina nago seguru. Gogorarazi amaitzeko gogorarazi epea noiz arte ezabalduta egongo den? Maiatzaren 14 arte. Apirilaren 10ean zabaldu genuen eta 14 arte irekita egongo da. Beraz, bidali zuen lanak. Sari banaketa, nola, noiz izango da? Sari banaketa Trapagaranen izango da, Olaso Jauregian ekainaren 5ean, arratsaldeko 6:30. Eta sari banaketaz gain,
Mikel Martinezen saiotxoa ere izango dugu, girotzeko eta danok gonbidatuta zaudete. Lehenengo parte hartu eta gero etorri. Eta parte hartu ez baduzue ere, etortzea daukazue.